Konpromezuari eutxiz, irudiona emanez, hala ere, irrifarrak topo egin gabe. Sentsazio ugari, egi bihurtu barik, orain ohartzen naizen bat galduta dauden. Zer esango duten, pentsatzen duzu lehenbizi. Ez zaitez kezka, burukeriokin, klandestinoki ikusten garenez. Ni hor nauka, zuregana hurbilduko naiz beti, azken berriak kontatzeko. Ies egin ezinik ditugun arazoak biok konponditzagun aldatzeko orain arte izandako jarrera. Errespetatu beti egingo dugu gure baloreak ezin dira aldatu. Bea, mila esker! Zer esango duten, pentsatzen duzu lehenbizi. Ez zaitez kezka, burukeriokin, klandestinoki ikusten garenez. Ni hor daukazu. Mila esker!